Mogurdi esferifikazioa. Matxa ate burbuilak. Elikagaien berrikuntza entzun eta batek baino gehiagok halako izen eta itxurako platerak irudikatuko zituen. Seguru aski, Michelin izarreko jatetxeetako kartetakoak. Guk ordea, etorkizuneko elikagaien inguruan gehiago jakin nahi eta Bilbao Ostalaritza Goi Eskolako sukaldean topatu dugu erantzuna. Heziketa zentro honetan, sukaldari izateko oinarriak irakasteaz gain, berrikuntza laborategi bat daukate. 6 urtean, 100 produktutik gora sortu dituzte, eta gaur horietako batzuk erakutsiko dizkigute. Hauek guztiak, zuen buruetatik eta laborategi edo sukalde honetatik irten dira, ez? Bai, hemen egiten duguna da berrikuntza gastronomikoa. Adibidez, daukagu untable hau. Untagarri hau egiten dugu bainekin eta kakaurekin. Lekak alegia, Bai, ezta? lekekin. Bueno, niri lekak gustatzen zaizkit, Bai. kakaoa ere bai, eta hori probatzera etorri gara, Bai, ezta? hau dastatzera etorri zara. Hartuko ilara bat eta hemen jarriko dizut. Eskerrik asko. Pixkatxo bat, maskara jaitsiko dut. Bai, kakao saborea du, eleka ez da Erabat, erabat, ez da? Bai. Eta hau, nola bururatu zitzaizun edo nola izan? Bueno, hau ideia izan zen, de leka asko egon direla, eta horrekin zer egitea umeekin. Bueno, umeentzako lekak ez zaio gustatzen, zelan egin ahal dugu beraiek jateko eta ez dakiteko leka jaten ari direla. Beraz, hainbat helburu bete zenituzten, Bai. honekin umeek, barazkiak jatea, soberakinak aprobetxatzea, Bai. lekak kasu honetan beti izaten da ideiaren bat atzean, zerbait sortzen duzuenean, Bai. osasungarria izan dadila, Beti hondakinak, Bai. aprobetxatzea. Guk hemen egiten dugun guztia osasuna da, ekonomia zirkularrekin ere lan egiten dugu, eta beti hori, gure lana hori da, dena osasuna izatea eta sosteniblea izatea. Izatea, ez da? Bai. Hurrengo produktu hauek ere horrekin Bai. dute zerikusia, Bai, zerikusia dute. osasunarekin. Bai, kilkerren produktuak dira. Kilkerrak. Bai, kilkerrekin egindakoak. Hau da ere, proteina berri bat jateko. Bueno, eta orain jango dugu. Bai, orain Ez dastatuko da? duzu. Berriz ere maskara jaitsi. Hau da Tex-Mex zaporearekin. Oso goxoa, eh? Gustatzen zaizu? Bai. Pozten naiz. Ganbak. Bai, hemen Baina gamba daukagu berezi xamarra, Bai, ez hau da? berezi bat da, ez da itsasoko gamba bat, baina dau eginda algekin eta da gamba vegano bat. Horrelakoak ikusten ditugu Bai, hondartzan paseatzen hemen ari garenean. hondartzan, adibidez joaten zara hemen Kantabrikora eta codium hau asko dekogu hemen. Enkarguak izaten dira ala zuek, libre duzue, imaginazioa? Daukagu gehienetan enkarguak, baina gero daukagu ere denbora txiki bat, adibidez, gure gauzak egiteko, eta gero ere beste zentruekin egiten dugu gauza gehiago eta teknikarekin egiten dugu ere produktuak. Aha, eta zer dira? Ba, hemen daukagu, barazki batzuk, porroa, tipula, azanarioa, eta honekin egiten duguna da ura kentzea, bai, baina Deshidratatu, ba, ezta? deshidratatu, Egiten duzue. baina poliki, Lehortu. ba, lehortu, poliki poliki zaporea eskentzeko, eta gero barazki horiek lehortuta sartzen ditugu kapsula hauetan, eta kapsula honetan joaten gara, makinara bat, kafeko Bai, oso makina modan bezala, dauden. bai, eta egiten dugu salda bat. Daukagu hemengo saborea porru salda da, Ba. betiko porru salda etxean egiten dugun bezala, eta hau alkatxofekin egindakoa. Alkatxofak daude Bai. hemen barruan, eh? Bai. Diuretikoa da, baita jasangarria ere. Izan ere, kapsula honen bidez orburuak kozinatzerakoan baztertzen ditugun hostoei probetxua ateratzen zaie. Eta zer egin kiwiak alferrik ez galtzeko. Izan ere, kamera frigorifikoetan sartuta ere, usteltze prozesu azkarra duen fruta bat da. Sarri, ezin izaten zaio etekina atera uzta osoari. Estatuan, Euskadi da bigarren kiwi ekoizle nagusia eta produkzioa ahalik eta gehien aprobetxatze aldera, teknikarekin kolaboratuz, Basque Food Laboratoryn larru vegano bat sortu dute kiwiekin. Kiwiaren azala Bai. nabaritzen da, hemen zatitxoak, ez da? Bai, eta zertarako erabiliko dugu? Adibidez, zapatuak egiteko edo liburuetako tapak egiteko. Aha, oinetakoak, oinetakoak, bai. Txaketak, Txaketak ere, eta ez, bai, hori aprobetxatzeko da. Azkeneko adibidea. Azkenekoa. Zuen laborategitik irten den Bai. azkeneko adibidea. Hemen daukagun azken produktua da txitxarroz egindako Produktu bat, snack bat. Snack, txitxarroa. Bai, txitxarroa, hau teknikatik eskatu zuten, eta nahi zuten snack bat vitamina D-rekin, eta guk zer ikusi genuen, txitxarroa, arrain urdinak, vitamina D asko dutela. Eta horrekin egin dugu snack hau. Eta nola jaten da? Hau, horrela etortzen da eta jarri behar dugu mikrogailuan. Nik badakit mikroinlabea erabiltzen, baina sukaldaria zu zara. Vale. Txitxarroarekin egindako snacka larru beganoa eta barazki kapsulak teknikarekin elkarlanean sortu dituzte. Hau da, Euskadiko Lanbide Heziketako Berrikuntza Aplikatuko Zentroarekin elkarlanean. Bilbao Ostalaritza Eskolan ezagutu ditugun azken produktu horiek, teknikako biozientzia eta jasangarritasun arloak koordinatzen dituen proiektu multidisciplinarretako baten fruitua dira. Bioekonomia aplikatuko sare baten barruan, arlo desberdinetako lanbide heziketa eskolen arteko elkarlana sustatzen dute, eta ekonomia zirkularra ardatz nagusietako bat da. Jasangarritasunaren apostu nabarmena egiten ari gara biozientzia eta jasangarritasun arloan, izan ere, ikusi beharrik ez da zenbat eta zenbat produktu botatzen ditugun zakarrera. Gaur egun asko lantzen ari gara lan esparru hau, nitxo bat daukagulako elikagaien inguruan, eta ekonomia zirkularra landuz, berrerabiltzen ditugu elikagaiak, berrikusten ditugu ere bai zein nolako produktu berriak atera daitezkeen, eta hori eskolakin egiten dugun, modu berdin-berdinean egiten dugu hemen ere bai bioteknologiako laborategietan. Teknikako bioteknologia laborategi honetan, punta-puntako ekipoekin trebatzen dira lanbide heziketako irakasleak. Ondoren, elikagaien industrian lanean ariko diren ikasleei ahalik eta formakuntzarik onena eta berritzaileena eskaintzeko. Izan ere, horixe da teknikaren helburu nagusietako bat, enpresetara helduko diren teknikariak ahalik eta hoberen prestatzea. Hemen dugun ekipoa HPLC-a da, eta bere siglak esan nahi dute erresoluzio handiko kromatografia likidoa. Elikagaien industrian, industria farmazeutikoan eta hainbat baliokideak diren industrietan, kosmetikoan eta abar, erabiltzen den teknika bat da, nahasketa batean konposatu guztiak separatu ahal izateko eta beraien kantitatea neurtu ahal izateko. Adibidez, guk hemen lagin bat prestatua dugu, non kafeina disolbatua dugun uretan, bale? Eta bere identifikazioa egingo dugu, bai? Lagin horretan piko bat emango digu eta piko horren azalerarekin kuantifikatu ahal izango dugu bere kontzentrazioa. Hau oso importantea da produktu komertzializatzerako orduan bere etiketan jakinarazteko ze konposatu dituen eta ze kantitatetan. Edo baita ere lote bat, deuseztatu egin denean kalitate kontrolaren arabera neurtu ahal izateko ia etiketak esaten dituen neurriak betetzen edo betetzen ez dituen. Beste hau laborategian eskuratu duten azken ekipoa da, eta elikagaien konposizio nutrizionalaren analisiak oso era arinean egiteko aukera ematen du. Guruina sartuko bagenu, 30 segundu ingurutan esaten digu gantz proportzioa, ura eta gatz kantitatea ere bai. Ekipo honek ahalbidetzen digu, horrelako analisiak laborategietan lortzeaz gain, laborategitik kanpoko ingurunetan ere egitea. Adibidez, produkzio planta batean egin ditzakegu horrelako analisiak produkzio kate horren puntu desberdinetan, eta horrela, alterazioak gertatu ezkero, geroz eta lehenbailehen jarri ditzakegu ekintza zuzentzaileak. Gaur egun oraindik ere, proteina eta gantza kantitateko metodo ofizialak edo referentziazko metodoak hemen atzean ditudan ekipo hauekin, egiten dira. Baina hala ere geroz eta gehiago erabiltzen ari dira elikagai industrian, horrelako ekipoek eskaintzen dituzten metodo ez zuzenak, teknika espektroskopikoetan oinarrituta daudenak, batez ere azkartasunagatik. Elikagaien kalitatea bermatzeko analisi nutrizional eta mikrobiologikoez gain, garrantzitsua da azterketa sentsorialak ere egitea. Hau da, esaterako jakien testura neurtzea. Denoi gustatzen baitzaigu patatek karrask egitea. Analisi sensorialak orain arte beti katen bidez egin izan dira. Baina gizakiok oso modu subjektiboan analizatzen ditugu sensorialki elikagaiak eta hori ekiditeko, instrumentuak garatu izan dira. Instrumentu honi esker badakigu elikagai batek edo beste edozein laginek ze testura izango duen eta adibidez, Artxandatik ekarri dizkiguten snack hauen testura kuantifikatzeko balio digute. Ezkerretakoa Bilbao Ostalaritza Goi Eskolatik ekarritakoa da eta eskuinetakoa snack komertzial bat. Izan ere, guk nahi dugun elikagaiaren testura analizatzeko ezinbestekoa da aurrez ezaguna den antzeko produktu batekin alderatzea. Gilotina moduko hori indar berbera eragiten ari zaie biei. Snack bakoitzak zer nolako erresistentzia duen jakin ahalko dugu. Zer ikusten dugu kasu hontan? Txitxarroaren snackak, Artxandatik ekarri digutenak, askoz ere indar gehiago behar duela eta baita ere denbora gehiago behar duela puskatzeko. Datu hauek Artxandako eskolara bidaliko ditugu eta han hartu beharko dituzte erabakiak, beraien produktua berriro ere, ekoizteko modu ezberdin baten edo horrela jarraitzeko. Elkarlana eta puntako teknologia oinarri, etorkizuneko elikadurari ez zaio berrikuntzarik faltako.